Zori gaitzeko egun hartan lehenengo lokatz likitsak itxaso barrenetik irten eta izarrotzei deiadar egin zien. Gizakia naiz! Arrezkero hil beharra daukagula izan da gure beldurrik latzena. Baina gaur gauean, geure zientziaren bitartez heriotzaren sega makurrari desafio egin behar diogu. Gaur gauean, zeruetara igoko gara. Lurrikarari barre egingo diogu. Trumoia geure agindupean izango dugu. Eta orain arte, inor sartu ezten zirrikitutik sartuko gara naturaren erraietaraino! Adi egon zaitez! Konektatu lehenengo konmutadorea! Gure esanetara, maizu! Erne orain! Zaude! Sakatu! Konektatu bigarren konmutadorea! Eman hirugarren konmutadoreari! Hori ez! Hirugarrenari, Emateko esan dizut! Konektatu! Entzuten dirazu bizia! Emaidazu sormena! Bizia!